Bueno, pues mila esker gonbiteagatik eta saiatuko naz, esplikatzen oso gainetik nire unibertsitateko eredu teknopedagogikoa. Lehenengo eta bain barkatu ze printzipioz urtsa gara izan etortzekoa, nire fakultateko dekanoa eta nire ikerketa taldeko ikerlari nagusia, ezin izan du, konpromiso asko dauka bain dekano bezala, eta, bueno, sentitzen dut, nio izan naz, etorren nazena. Eta, bueno, 10 minutu hietan saiatuko naz, pizka bat esplikatzen eredu hori, gero mai ingurunean patxadaz komentatzeko denon artean. Lehenengo eta behin, testu inguruaren datu batzuk. Printzipioz, zenbaki batzuk emotearren, gure unibertsitateak badauka 20 zentro, badauka gutxi gora 200 titulo, gradu eta master artean, gaude 5.000 irakasle eta ikertzaile eta 50.000 ikasle. Zenbakitan hori da testu ingurua eta horregatik horrek baldintzatzen du asko zer egin alden eta zer ez. Hau da, unibertsitatearen tamaina da abantaila handia kasu batzuetan eta da erronka bat beste kasu batzuetan. UPVHU unibertsitate presentziala da eta ECTS kredituetan oinarritzen da, kreditu bakoitza 25 ordu emoten dira, eta 10 ordu ikasgelan, 15 ordu ez presentzialak. Bueno, ikasgela motak, unibertsitate presentziala denez, ikasgela motak antolatzen ditugu 4 motako taldetan. Talde handiak dira eskola magistralak, tamaina erdikoak dira ikasgelako praktikak eta talleres industrialak, talde txikiak hainbat motakoak eta talde oso txikiak. Eta maksimoak dira 100 ikasle, 50 ikasle, 25 ikasle eta 8 ikasle. Eta jarraitzen dugu ebaluazio orokorra eta jarraitua. Hori da testu ingurua, beraz, online zelan erabilia aldan, zelan montatu eredu hibridoa, nolabai baldintzatu egiten da, hori dalako gure tamaina eta horiek dira gure baliabideak horretako. Eredu pedagogiko propioa badaukagu, IKD du izena, eta IKD eredu pedagogiko hau 2010an formulatu zen, eta IKD siglak esan gura du ikaskuntza kooperatiboa eta dinamikoa. Eredu pedagogiko honen helburuak dira ikaslea izatea bere ikaskuntzaren jabea, prestakuntza integrala, eleanitza eta inklusiboa, eta gizarteari egokituta. 2018an estrategia horri beste buelta bat emon zion, eta ereduaren garapenerako. Ideia zen bideratzea eredua gaur egun gizarteak dituen erronkei aurre egiteko. Buelta honetan, atalak ziren ikaskuntza, zeharkako konpetentzien katalogoa, ikerketa eta iraunkortasuna edo 2030 agenda ODS helburuak kontuan hartuta. Beraz, nolabait egokitu egin zan eredu hori, gizarteak eskatzen zituen beharrei aurre egiteko. Eta horra aipatzen zen bezala, badago zeharkako gaitasun katalogoa, gradu eta graduandoko guztietan garatzen diren kompetentziak dira, hor aipatzen dira autonomia eta autoerregulazioa, gizarte konpromesua, komunikazioa eta eleaniztasuna, etika eta erantzukizun profesionala, informazioaren kudeaketa eta herritartasun digitala, berrikuntza eta ekintzailetza, pentsamendu kritikoa eta talde lana. Berez, hori da eredu pedagogikoa gure unibertsitatean, horrekin batera zeharkako gaitasun katalogoa, eta saiatuko naz pizka bat esplikatzen nola ulertzen dugu teknologia txertatu behar dela eredu pedagogiko horretan. Abia puntua da eredu pedagogikoa eta gero teknologia osagarri izan behar da, printzipioz hori hobetzeko. Beraz, gure abia puntua da ikaskuntza kooperatiboa indartu nahia aurrez aurreko unibertsitate batean, eta zertarako erabili teknologia IKD eredua eta presentzialtasuna aberasteko, indartzeko, ez ordezkatzeko noski. Nola, printzipioz erabilpen didaktikoa, hau da teknologia eredu pedagogikoaren mesede eta eredu pedagogikoaren lagungarra izan behar da. Eta unibertsitate osoko ikasleek zeharkako gaitasun digitalak garatuz, inoratzean ez geratzeko,
oinarrizko kompetentzia digital batzuk behar dituzte ikasle guztiek eta irakasle guztiek. Hori beti kontuan izan behar dugu. Materialen diseinu didaktikoan, tresna digital batzuk erabiltzen dugu, bideokonferentzia tresna bat erabiltzen dugu, daukagu estudio bideoak eta audioak eta era profesionalean garabatzeko, eta idukeak ikastaro digital moduan enkapsulatzeko baliabideak OCV bikoitza eta MOOC adibidez. Interakzioen kudeaketarako presentzialtasuna baliabide digitalekin indartzea da helburua eta beraztea, jarduera ez presentzialak bideratzeko baliabideak ipintzea, eta biak ebaluatzeko baliabideak. Beraz, gutxi gora bera, hauxe da ideia, hau dira gidalerroak edo ideia nagusiak teknologia gure modelo edo eredu pedagogikoan txartatzeko. Zer gertatu zen pandemia garaian? Zailtasunak agerikoak ziren, bapateko eta urgentziazko egorari erantzun behar izan zion, epe laburrean formazioa eta behar izan teknologikoak eskainiz, aldi berean formazioa emon behar zitzaien irakaslei eta baliabide teknologiko batzuk mai gainean ipini, eta irakasleen kompetentzia digital maila ezberdinak ziren, eta horregatik oinarrizko maila bat denok ukiteko hori erronka bat izan zen. Erabili genuen oinarrizko plataforma, da gaur egun erabiltzen dugun oinarrizko plataforman, Moodleen oinarrituta, eta hor badaukagu egela eta egelapi printzipioz nolabait bereiztuta irakaskuntza formala eta hasieran aipatu ditudan talde guztiak graduetan eta masterretan erabiltzen diren baliabide digitalak egela entorno batean, eta egelapin nolabait ez gradu ofizial batera eta ikasgela fisiko batera lotuta, baizik eta beste behar batzuk dauzenean, Moodleko egelapi bidez erabiltzen dugu, eta bideokonferentzia tresna bat erabili izan pandemian. Irakasleen formakuntza aurrera eramateko, bideogintza, online evaluazioa, komunikazio digitaleko tresnak, olako gauzak irakatsi ziren, eta garrantzitsua zen egelapin sortzea irakasleen komunitate bat, ikastaroen ardatzarekin, 4.000 parte hartze egon ziren, eta hor galderak, ardurak eta erantzunak konpartitu genituen. Aurrekoek esan duten bezala, komunitate horren sorrera badu bere garrantzia, eta nola ez pandemia bezalako egoera batean, sentimentu hori eta denon artean arazoak konpontzeko laguntzea oso garrantzitsua izan zen. Eta horretako, egelapi nolabait teknologia tresna bat lagundu zigun hori eitera. Zure kaboz programaren bitartez, hau da autoikasketarako baliabideak tresna teknologikoetan, abiapuntu maila ezberdinetarako. Hori izan beste tresna bat, teknologia gaitasun maila ezberdinak nolabait ezberdintzeko, baizik eta laguntza gehiago behar zutenei laguntzeko modu bat. Ikasgelara bueltan, hau da pandemiaren bigarren fasean, nolabait formatoa hibridoa martxan ipini izan, hor irakaskuntza sinkronoa aurrera eramateko baliabideak sortu ziren, azken finean fakultate gehienetan ikasleri erdia aurrean edo ikasgelatan egoten zian eta beste ikasle erdia etxetik, eta gauza batzuk sinkronoki egiteko hornikuntza teknologiko handia behar zen geletan, hori ipini izan, eta aurrez aurre gaudenean gaur egun, eta hemendik aurrera oso erabilgarriak dira, nolabait pandemiaren ostean teknologikoki gure ikasgelak badaude hobeto prestatuta olako gauzak egiteko. Tresnak hautatzeko irizpideak erabilgarritasuna, datuen kudaketa babestu, eta baita beti presente uki behar dugu lehiaketa publikoak egin behar direla kanpo zerbitzuak kontratatzeko. Hori dela eta pandemian bideokonferentzia tresna bat erabiltzen genuen, eta orain beste bideokonferentzia tresna ezberdin bat erabiltzen dugu. Malgutasuna oinarrizko tresnetatik kanpo ere ezinbestekoa da, ze hain kolektibo heterogeneo batean, hainbeste graduekin, hainbeste beharrekin, malgutasuna ezinbestekoa da, ze leku guztietan ez dute gauza bera behar. Eta, nolabait datuen erabilpena ardatz bat da, dudabarik, eta gaur egungo errealitatea azken finean cloud computing edo datuak hor odeian daukagula, denok esaten dugu, denok erabiltzen dugu
odeia eguneroko gauzetan, eta errealitate hori kontuan hartuta, sortu behar dugu gure infrastruktura, gure sistema, gure eredua. Nola baita aipatzea, garrantzitsua iruditzen zaidala bereiztea datuen aldetik edukiak, hau da, informazio edo datu horiek edukiak sortzen direnean, bai irakasleok, bai ikasleok, eta baita erabilera, hau da, plataformak teknologikoak erabiltzen direnean, nola erabiltzen diren, zein orduetan, zein dispositiboekin, informazio hori guztia oso garrantzitsua da. Enpresa handiek badakite duela urte asko, big data delako horren bidez ekonomikoki kriston dirutza irabazten ari dira, eta hemen ideia hori pini nahi nuen, agian hezkuntzatik guk argiago ikuberko genduke zelan erabili behar diren datuak, ez bakarrik sortutako datuak edo edukiak, baizik eta plataformen erabilera edukiak, informazio hori oso garrantzitsua izan daiteke ikasle bakoitzarako, irakasle bakoitzarako, instituziorako, eta hain argi enpresek duten bezala zelan lortu dirua datu horien bidez, guk nolabait bueltatu beharko genioke ikasle bakoitzari erabilera datu horien informazioa bere onerako, baita irakasleari, baita instituzioari. Eta nik uste dut nolabait hor bide luzea dagoela. Beraz, gehiago landu eta hobetzeko gaiak datuen burujabetasuna, jabegoak dira ikasleak, euren datuena, irakasleak, baita unibertsitatea, argi dago ni kontratatuan nagola unibertsitatean, eta hor sortu egiten dudana jabego bat baduela unibertsitatea, baina ez kanpoko enpresak noski, datuetatik kanpoko enpresak lortzen dituzten etekinak murriztu, edo kendu, eta datuetatik etekinak ikaste prozesurako indartu. Horretan Learning Analytics asko dauka eskaintzeko. Baita datuen erabilgarritasuna ez bakarrik momentu konkretu batean ikastaro bat edo gradu bat egiten ari zarenean, baizik eta bizitza osoan lifelong learning esaten dan bezala. Beti ere unibertsitatearen oinarria jarraituz, mono eta zabalzazu, digitalean ere, hainbat elementuekin. Eta bukatzeko, usatu eginaz pizkatxo bat, etorkizunari begira esatea pertsonalizazioa ikusten dugula oso garrantzitsua, ikasteko erritmo ezberdinak egokitzeko, bakoitza bere kabuz eta online ikastaroak egiteko aukera, behar duzunerako eta gura duzun mailarako, adibidez irakasleen formakuntzan horrela egin dugu, ebaluak eta personalizatua, adibidez e-portfolioaren bitartez, globalizazioa beste ardatz bat etorkizunerako, ikaste prozesua globala da eta integrala, bizitza bezala, ikasi edonon, edonorekin eta edonoiz, eta tresna digitalak era autonomoan baina taldeka ere lan egiteko. Testu inguru virtuala eta fisikoa uztartu, online hutsa baino mistoa ikusten dugu unibertsitatearen etorkizuna, alde digitalak aberastu egiten du alde presentziala, eta adibide bat da Makerspace ero olako ekimenak, baina hori guztia kontuan hartuta gizakia erdigunean, Human Center, tresna irakaslea beti izango da gidaria, ikaslea beti protagonista, eta hori edozein teknologia erabilita kontuan hartu beharko genduke. Bueno, eta hori izan da gutxi gora bera sarrera hau, hemen bakarrik aipatzea Mutae masterreko irakaslea ere banazela, hemen esandako ideia batzuk ikerketa taldekoak dira, Web Learner ikerketa taldea, eta kompetentzia digitalak, Makerspace, Steam eta Learning Analytics jakintxarlo horietan lan egiten dugu. Besterik ez. Eskerrik asko, Javier. Gero denbora izango dugu, ze gai asko ukitu dituzu, eta denbora izango dugu sakontzeko, eta solasean maikiden artean gai horiek hobeto sustatzeko. Urrengoa, Pablo, zein da Nafarroako Unibertsitate Publikoko eredu teknopedagogikoaren gidalerroak zein dira? Zure. Egin dut mapa kontzeptual bat, eta arbela virtual batekin egin nuen, oain PDF-era pasatzean, ez dakit, ongi moldatuko naizen, zeren ez ditut hemen Zoom eta olako tresnak. Bai, asko handiago. Bai.
daitezke tresnak, baina guain ez dakit nola. Larrik ibili naiz honekin. A ber. Bueno, ikusi gabe, nik ikusiko dut hemen, niretzat. Bueno, berdin dio, esateko, mapa honetanik irudikatu nahi izan dudana, izan da, gaur egun azkenaldi honetan, gure zentroan lan egiteko modua daukaguna. Nolabait adierazteko, azaltzeko, mahai gaineko plantamentuak nola bukatzen dira erabiltzaileari zuzenean nola ezartzen dugu errealitatean teknologiaren erabilera. Gu bereziki zerbitzu emateko zentroa gara, ni berezikin ere lanpostuan erabiltzailearekin egiten du lan zuzenean, erabiltzailea irakaslea esan nahi dut, irakaslea dira modu nagusian gure bezeroak, baina zentroak berak badu planteamendu batzuk, metodologia aldetik, eta hasieratik hasteko, mapa honen hasieran planteatuko nukeenik, zeintzu dira, zein da zentroko helburu nagusiena, eta da, nola ez, irakaskuntza prozesua hobetzea. Horretarako 3 helburu ditugu, azpi helburu, eta zeintzu dira, bata da metodologia aktiboak ezartzearena, bigarrena da sustatzea da bultzatzea gaitasun teknologikoak, eta hirugarrena da zeharkako gaitasunak sustatzea. Nola lortzen dugu, tresnak ditugu helburu horiek betetzeko? Bereziki 4. Lehenengoa da prestakuntza plana, irakasleentzako prestakuntza plana. Bigarrena da proiektu hezkuntza berrikuntzarekiko proiektuak. Hirugarrena da jarduera bikainen zabalpena. Eta laugarrena gure laguntza zerbitzu hori zuzena eta jarraitua. Prestakuntza plana, nola sortzen da, nola osatzen dugu? Hasieran guk zentro bezala proposamen batzuk egiten ditugu, interesatzen zaizkigun gaiak mahai gainean jartzen ditugu, eta baita irakasleek helarazten dizkiguten ideiak eta gaiak ere hartzen ditugu, eta osatzen dugu modu horretan planaren katalogoa. Plan honek 4 eremutan banatuta antolatuta dago. Alde metodologikoen eremua, alde batetik, trebetasun teknologikoen eremua, bestaldetik, informazio eta eskubideen gaitasunen eremua, eta laugarrenik internazionalizazio gaitasunak hizkuntzak nagusiki. Orduan, prestakuntza planatik, prestakuntza jasotzen duen irakasle batek, edukia jasotzen ditu, ezagutza jasotzen ditu, eta gero horiekin proiektua egiten aldu, egingo du. Proiektua dira urtean behin publikatzen direnak, edo deialdiak daudenak, irakasle talde batek, izan bada talde bat, irakasle arduraduna, baina talde bat egon behar da atzean. Horan, haiek aurkeztu behar dituzte, edo txartatu behar dituzte, gure 3 helburu nagusi horiek proiektuan. Eta dira, aipatu ditudanak, metodologia aktiboren bat jarri behar du proiektuan, modu batean hau bestean gaitasun teknologikoa bultzatu behar du, eta zeharkako gaitasunak ere landu behar dituzte. Horiek dira
hiru arlo ezinbestekoak proiektuak gero onartu ahal izateko. Gero badago epaimahai bat, hartzen ditu proiektuak, eta proiektuan bertan ere irakasleek zea proposatzen edo eskatzen aldute prestakuntza berezi bat. Gero zentroak konpromiso hartzen du prestakuntza hori aurrera eramateko, eta onartuko zituzten proiektu batzuk, beste batzuk ez, aurten adibidez denak onartu dituzte, eta azten daia proiektu horren garapena. Lehenengo fasea, da lehenengo urtean egiteko, eta bigarren fasea bigarren urtean. Lehenengo fase honetan edukiak prestatzen dituzte, orokorrean. Eta eskatutako prestakuntza edo formazio berezi hori ere jasotzeko ordua da. Gero, prestakuntza hau ere guk zentroak sartzen dugu gure prestakuntza plana orokor horretan. Ulertzen dugulako denontzako izan daitekelako interesgarria. Nire gezi guztiak eta eskemak ezin ditudan gehiago, gauza gehiagi seinalatu. Orduan, esan dudana, bigarren fasean, proiektuaren bigarren urtean, proiektu hori martxan jartzen da eta realitatea bihurtzen da irakasgaian eta ikasleekin. Bukaeran egongo da ebaluazio saio bat, eta bar. Orduan, gure lana hemen dago lehenengo fasean. Gure lana zentro bezala edo laguntza zuzena jarraituaren unitate horretan, han egiten dugu kontaktua irakasleekin, zeren edukiak prestatzeko orduan arazoak sor daitezke eta zalantzak eta bar. Adibidez, orain dela gutxi egon ginen irakasle batzuekin dutela proiektu bat eta metodologia aktibo bezala sartu dute Philippez Classroom delakoa, ez? Orduan, sortu nahi dituzte edukiak web formato konkretu batean, eta baita bideoak egin nahi dituzte ere, ikasleei materialak bidaltzeko, eta gero hurrengo eskola orduan, ariketak eta bar egin ahal izateko Philippez Classroomen hildoa jarraituz. Orduan, hau ze galdetzen ziguten, ze eskatu ziguten, eskatu ziguten, guk gure edukiak web formatuan jarriko ditugu, baina ez edozein modutan. Gu nahi dugu izan nabigatzeko aukerak, nahi dugu izan deskargatzeko aukerak, nahi ditugu sartu galderak, nahi ditugu ezakizen gauza. Labur bilduz, nahi zuten egin Geniali plataformak egiten duena, ezagutzen duzuen. Bada, 1000 tresna daude, hori horietako bat. Zuten aurreko esperientzia bat Genialiarekin sortutako edukiak izan zituzten, eta gogo zuten. Guk zentro bezala egiten aldugu hori zuzenean eman, eta nolabait arduratu lizentziak erosten, eta formazioa, eta bar. Eta hortik tiraka, hortik hasi ginen, baina ikusi ginen beste aukera batzuk zirela, ikartu genituen batzuk, hpboss.com, Kurriki, Google Slides, ez dakizen gauza gehiago, Office 365 ere, eta ondo hori estatu genuen azkenean egiten algenuen gauza bera Google Slidesekin, nahi baduzuek geroago sakontzen alditugu zetasunak. Eta gero, bideo aldetik, gure zentroan badago ikusentzunezko unitate bat, eta eman genien ere olako aholkularitza zerbitzu bat, edo, aholkuak azken finean, erosteko ekipoa, eta baita gero softwarea erabiltzeko, software ikusten dugu egokia dena,
pantailan grabatzen, gertatzen ari dena grabatzeko, gero editatzeko, eta gero publikatzeko ere. Behar zuten laguntza publikatzeko, eta guk soluzio edo konponbide horiek eman genizkien. Nik uste dut, nahi nuen prozesua kontatu hau da, gero ne batzue, jarraituko dugu. Oso, no? Txarragoen biduten, bendi pasuta? Galdera bera, Nagorerentzat, Mondragon Unibertsitatean eredu teknopedagogikoan gidolerroak zein dira? Aurkezpena ipiniko. Bueno, bai, ipintzen duen bitxartean, eskerrik asko. Nik lehenengo igual zorionak emon ueuri 50. urtaurrenagaitxik, heldu da, kepak lehen esan da, borduan, 50 urte errez esaten dio, baina badio urtiak, ez da. Orduan, lehenengo hortik hasi eta eskerrak emon bebai, emeuren izanean ez, mai inguru ontara gonbidatzagatik, gure esperientzia partekatzeko aukera emotiagatik eta bestiokin eta bestien gandik ikasteko aukera daukagulako, bai. Saiatuko naz 10 minututan eitzen eta luzatzen manaz moztu, Orduan, gupe bai, apur bate oinarria ez, galdera zan, zer eredu teknopedagogikotik abiatzen da zuen eredua, gure ereduaren abia puntua egia da pedagogian dauela. Asko bostunaz ez, Abel behentzun dutenean ez, hezkuntzaren nolait oinarrietatik abiatzen dien ereduen aldarrikapen horretan, eta gupe hortik abiatu ginoan gurea, ez da. Uste dut unibertsitatea bakoitzak badaukala bere hezkuntza proiektua, bere egiteko modua, guria oinarritzen da bereziki Mendeberri 2025 ereduan, batzuk ezagutuko duzue, beste batzuk igual ezain beste, baina hor badau premisa bat, ez da, eta premisa da nolait ikaslea erdigunean jartzearena. Eta ikaslea erdigunean jartzea esaten dugunean horrek suposatzen dau beste ekosistema guztia mobitzea kurrikuluma, mobitzea kurrikulumak daukan pixua, mobitzea digitalizazioa, mobitzea gu geu, irakasle eta komunidade bezala, eta pertsonaren garapenaren zerbitzura jartzea, ezta. Orduan, kasu honetan, MU, Mondragon Unibertsitateak hainbat ezaugarri personal definitu zituen, ikasle guztientzako, berak komentau dago, ez da, EHUren ezaugarriak zeintzuk ziren, gure kasuan, hor dauzkazu ez noia irakurtzera, ez dalako momentu honetan ez, interesgarrixena, baina gero fakultate bakoitzak bere egiten zituen ezaugarri horiek, ez, ezaugarri personal horiek. Eta ezaugarri personal horiek garatzeko, elementu kurrikular batzuk, guk horrela definitu genituen, ez da, zehaztu genituen. Eta horien artean bat digitalizazioa da. Eta digitalizazioaren beraren ulerkera desberdin aukigeike unibertsitatean, desberdin aukigeike fakultatean, baina bai behar ginuan oinarrizko marko bat, gero graduan gradu titulazioz titulazio fakultadez fakultate egokitzeko aukera emoten dauena, baina behintzat oinarri partekatu batzuetatik abiatzen dana, ez da. Horrekin lotzen da nolabait zuetako askok ezagutzen duzuen tipak eredua, Technological Pedagogical and Content Knowledge eredu hori, zelabait teknologia, pedagogia eta hemen edukia ipintzen dau, eta nolabait testu inguru baten barruan kokatzen dienak, baina ikaste emaitzak, kompetentziak deitu nahi duzuen moruan, 3 elementu horien arteko intersekzioan gertatzen zan, guri interesatzen jakuna eta hortik abiatu ginuan gure proiektua eta gure prozesuak, ez? Abelek aipatu dau, Albertek bebai hor badauz hainbat alderdi kontutan hartu behar ditugunak gure diseinu guzti honek egiteko, ez? Izan testu ingurua, izan ikasle eta irakaslearen rolak, ze aldatzen di, ez? Facilitazioa aipatzen zauen Alberteko izian, errastaile figura hori nola eraiki testu inguruak, hau da, testu inguruen arkitektura hori nola joan eraikitzen, Abelek behain bat pista emon ditzu, eta horretaz gain, nola ez, egokitasun pedagogikoa eta diseinuek dauken garrantzia bereziki online testu inguruetan.
ez bakarrik, presentzialean ere garrantzia handia daukelako, baina online testu inguruetan izan lehike bebai guretzako berriagoak dielako, gure pentsatzeko modua ez, presentzialetik abiatzen dalako, eta horrek suposatzen dauelako aldaketa bat. Eta nola ez, horren danan jarraipena eta feedbacka horren inguruko ikerketa, eta igual gero bebai hitz egin geike horren inguruan ez. Badakit aurreko web mintegi horietan eredu hibridoaren inguruan ere hitz egin zala, eta gero denpora badaukagu hitz egingo dugula gehiago, baina apurat guk fakultate bezala eta unibertsitate bezala zer egin ginuan. Hor basaukagun esperientzia bat, hainbat gradu eta hainbat master online eskaintzen ditugulako, baina irakasle danak etzaukien esperientzia hori. Orduan, bai zauen beharra nolabait eredu bat finkatzeko, oinarri pedagogiko eta teknopedagogiko horiekin bat zatorrena. Zer egin genuan? Zuk eta hor danok dakigu, asko gainera ero gehienak irakaslea gara, zu irakatsia izan zaren moduan irakasten dozu askotan. Orduan, guk geuk eredu bat emon behar ginuan, gero gure irakasliek, irakasle taldeak ikasleekin ere horrela lantzeko. Orduan, bai egin genituen hainbat ikastaro, uste danok ibili ginela antzerako gauzetan, eta hor definitu genituen zeintzuk dien gure ereduaren oinarriak. Ez noia edanetara sartzera, baina bai lan eta mimo handia eskaini gutzauen horrelako prozesuei eta garrantzia berezia mongotzauen irakaste ikaste komunidadeak sortzeari. Hau da, gutako hemen momentuan izango ginen 10 bat, 11 bat persona ikastaro hauek lantzen eta honein jarraipena egiten, eta bakoitzak altu zauen irakasle talde txiki bat prozesua beraiekin egiteko. Orduan, apur bat izan zen, gero guk ikasleekin egiten dugun hori egiteko saiakera. Hemen dauzkazuen bat adibide, nola joan ginen ero ze estilokoak, eta hemen bai izan importantea, eta asko postu nagoa hori entzutiak, narratibaren ideia. Guk ze narratiba eskatzen dotzau, eskaintzen dotzau ikasleari, ikaste prozesua esanguratsua izan den. Ez teia izan PDF repositorio bat, ez teia izan ulertzen ez dan prozesu bat, baizik eta diseinatutako, elkarrekintzan oinarritutako ikastaro bat, zeinak relato ero narratiba makroak eta mikroak dituen ikaslea ez den galdu, ero ikasleak ez daitzezen galdu, eta hoietan ikaskuntza aktiboa sustatzeko estrategiak aktibatu hasieratik. Orduan, bai hori alde batetik, baina autorregulaziorako aukerak emon bebai, kolaborazioa indartzea, pertsonalizazioa sustatzea eta sakontzeko aukerak emotea, espazio informalak, egia da igual gure pentsamendu presentzialetik eraiki ginuala, baina gero ukizauen eragina une biziak sortze horretan, plazan geratzen gara danok 11etan. Eta plaza, ez da plaza fisiko bat, baina beste mota bateko plaza da. Horrelako dinamikak lagundu hauien, ebaluazioa eta feedbacka eta ez kalifikazioa, prozesu honek jarraipen estua eta ezigarrisa bihar zaubielako, eta komunikazioari garrantzia berezia ematea. Zer komunikatzen dugun noiz eta nola, ez? Eta beti bezala malgutasunez jokatzea azkenean egokitzapenak egiteko biharra handia daukagulako. Eta horretarako baliabide gehigarriak emotea, egia da gure epizentroa Moodlea dela, ikastaro guztiak Moodlean zentratzen ditugula, eta Moodleen integratu aldien tresnak erabiltzen saiatzen garela. Orduan, guk eskaintzen dugun espazio honetan, guk definitutako arlo bakoitzerako erabilgarri dauzen tresna guztien inguruko laguntza ere eskaintzen jake irakasle guztiei. Orduan, apuratori da prozesua enginuana, baina ikasi dugu asko, hobetzeko askokin, hori zalantza barik, baina bai nahi duguna da komunitate eta kolaborategiak adibidez lan handia egin dau prozesu honetan, eta prozesu kolaboratibo eta partekatu baten bidez definitu die UESik hemendik eta aurrera definitu behar dituen hildo digitalak. Alde batetik bai nahi dugu izan komunitate digitalki konprometitua, eta horrek igual gaur ez da inbeste aipatu, baina kompetentzia digitalaren garapena eskatzen dau, bere espektro zabalenean.
digitalizazio hori jasangarria eta arduratsua izan den eta osasuntsua ere bai, ez bakarrik profesionalentzat, baizik eta baita erakundearentzat eta gurekin kolaboratzen eta parte hartzen dauen ikasle eta beste erakunde guztientzat, pertsonalizazioa, ikasleak bere ikaste prozesuaren inguruko autuak hartzeko aukerak emon tresna digitalen bidez, nola ez presentzialaren berdefinizioa, zer, apur bat gure presentzialaren kartografia aldatu da honetan ere horrei beste buelta bat emotea, lehen aipatu da, ubikudadearen gaia, datuen gobernantza eta hoien jasangarritasuna, nola erabili zertarako datu guzti horiek norenak dira eta apur bat burujabetza horretan pausuak emotea, digitala izan den gure ikaste esperientzia aberazteko aukera, eta emoten duzkun aukera guztiak indartu, geupe bai irekitasuna eta apur bat inklusio digitalaren bidean pausuak emotea, eta tendentzien jarraipena egitea. Importantea da, apur bat aurrera begira pentsatze horretan, jarraipen hori egitea, baina gero gure autuak hartzea, gure irizpidekin badatozenak, eta nola ez egiten dugunaren inguruko ikerketa egitea. Ze inpaktu, ze eragin dauka gure eredu honek ikaslearengan, ikasle komunidadearengan, eta begirada horretatik jarraitu apur bat zaintzen testu inguruak, zaintzen komunidadea eta zaintzen gure ikasleak bebai online bada be. Orduan, horrarte. Eta eskerrik asko. Hemendik aurrera, gure arteko solasaldia, kolokioari hasiera emango diogu. Hor dagoen beste mikrofono bat, ze honen kablea ez da iristen, eta igual gehiegi tiratzen badugu dena itzaliko da, ikusita ze eguna daukagun gaur. Orduan, Javierrek eukitu du pixka bat pandemiaren gaia. Falta zena. Igual bazkaltzera baldin bagoaz, ja. Bai. Javier ia erori aurretik, Javierrek aipatu du pandemiaren gaia pixka bat ukitu du, Albert ere, lehenago Albertek aipatu du gaia. Pandemia itxialdian, zer esanik ez, irakasle guztiek tresna teknologikoak erabili behar izan zituzten, eta gero ere, egoera berezia zenez, ikasle batzuk etxean, distantziak, talde mugatuak, tresna teknologikoak lehendik erabiltzen zirenak, eta akaso berri batzuk ere erabili behar izan dira. Zuek zuen erakundek nola erantzun diote egoera horri? Ze tresnak erabili dituzuen, ze erantzun teknologikoa eta pedagogikoa zerk funtzionatu du, zerk ez du funtzionatu, ze ondorio aterako zen dituzkete. Honetatik ondo atera gara, hau da, zuek, Albertek esaten zuen bezala, zuek esango zuen oso ondo eta ikasle oso gaizki, ez dakit nik. Baina ondo atera da esperimentoa eta aurrera pausoak eman ditu, edo justu nola gauzak ez hain ondo ez diren atera agian esperimentoa izan da txarrerako. Nor hasiko da, beste mikrofono hor piztu daiteke. Ni neu, hemen ipinu ez da zula mikrofonua. Nik esango neuke gauza batzuk ikasi ditugula. Momentuan uste ginuana baino gutxitxu hau seguramente, eta asko ahaztu inditugula. Hor bai, uste dut, tokatzen jakula ez, eta danok inditzugu hausnarketak, baina tokatzen jakula ondo begiratzea zer egin dugun eta zer egin nahi dugun, ez. Egia da, egun batetik bestera, ez, etxera joan ginen, eta hor, danokin ginuan, alginuana, eta alginuan hobetuen, hor ez daukau zalantzarik, ez. Baina gero irailean, buelta hobi ginen, gure kasuan, isa askotan, euneko presentzialidadera, ez. Eta hor guk erabaki ginoan, fakultate bezala, ez, guk hemen badaukagu aukera zentzu horretan, ez, fakultate bakoitza autonomoa dan einean, gure erabakiak hartzeko, eta guk erabaki ginoan ez. Guke eredu hibrido bat diseinatuko ginuala, eta eredu hibrido horrekin urtebete gutxienez egingo ginuala. Ezala zerbait hasi eta bukatu egingo zana, baizik eta autua izan zen, konstientea urtebete gutxienez hibridoan ibiltzeko, ez? Horekatu nahi ginualako bebai, ikasitakoa aprobetxau, horre kriston lana egin zen, eta ulertzen ginualako hainbat gauza ondo eginda azela, ez? Ze pasau jakun, ikasliek etzauiela nahi, batzuk etzauiela nahi
hibridoan aritu, beste batzuk ez zauiela nahi klasera bueltatu, norberaren beldurrak, egoerak, zielakoak zielako, eta beste batzuk presentzialera joateko desiatzen zazela, ez? Bai ikasleekin eta guk suertea daukau, zentzu horretan, txikia garela, ez garela, ez? EHU bezalako fakultatea handiak, eta gure ikasleak gure kontseilu errektorean dauzela. Eta kontseilu errektoreak kooperatiba baten daukan pixuarekin, apurat eurekin kontrastatu ginuan eredu hibridoaren diseinua. Orduan, kontraste horietan, ikasleekin ondo ikusi zen, eta aukera mozeskuen, guazen saiatzera, baina gero guazen jarraipena egitera. Eta nik uste dut hori interesgarria izan zela. Ze hor, tresnak gure kasuan ezien tresna bereziak izan, pandemian erabilitakoak egia da ajuste batzuk eginda, ze enpresa teknologiko guztiek zabaldu zituzten atiak gero danok engantxauta geratzeko tresna horietan. Orduan, zentzu horretan gure autuak egin eta hortik jarraitu ginuen. Eta joan garena da gutxinaka hobetzen gure eredu hibridoa, uste dugulako hortik presentzialidaderako hainbat gauza ikasi ditugula, eta gero gure online ikastaro eta masterretarako ere ikasi ditugula gauza berriak. Bereziki interakzioan hobetu behar dugu. Narratibak eraikitzen hasiak gara, baina findu behar die, gure ikuspuntutik idazten ditugulako eta ez hartzailearen ikuspuntutik asko. Orduan, prozesu batzuk aktibatu eta zentzu horretan adibidez teknopedago bat, gure artean daukagu, lankide bezala laguntzen dozkula apur bat, bi begirada horiek eta tresna desberdinak txertatzen, eta hainbat prozesu, ikaste irakaste prozesuaren bermeak mantentzen ikastaro guztietan, eta ondiok uste dut asko daukagula ikasteko, baina horretarako ikertu behar dugu. Ikertu behar dugu egiten duguna, zelan egiten dugun, eta argi euki zergaitik egiten ditugun gauzak, eta zergaitik erabiltzen ditugun tresna guztiak. Eta izten bostazuen, ni luzatzen azenez, Ni ustez, leku guztietan bezala, gurean ere, suposatzen dut, itxialdian, indartu egin ziren tresnak, indartu ziren sistemak, egun batetik bestera erantzun oso duina, eman zen, uste dut, alegin handiarekin, denek egin ahal izan genuen bukatu ikasturtea, zen gauza makala, ikasleek egin zuten ikaragarri esfortzu handia, langileak guk ere, informatika zerbitzukoek, baita irakasleek, hori ez dago dudarik eta gogoratu behar dugu, zeren gauza txarrak egin genituen. Baina gauza txarrak, gogoratu behar ditugu, baina aldi berean, ze egoera zen, zenolako kontestua. Gure LMS-a bitaminatu zen Bidarlau, uste dut, jarri zituzten ez dakizen zerbidore gehiago, bideokonferentzia tresna asisten erabiltzen mundu guztia, gu eraman izan genituen ez dakizen bat ikasturte 20 lizentziekin. Gare batean genuen Bigul bat, gero pasatu genuen Zoomera, Zoom kontratatu behar duzu eta lizentziaka, ez? Eta 20 lizentziakin pasatu genituen demagun 3-4 ikasturte. Egun batetik bestera, pasatu genuen egun horietatik 1200-etara, ez? Eta gainera asko erabiltzen, ez? Esan duzuna enpresak ere, zabaltzu zituen ateak erraztu zigun, ze burokraziagatik erosketa bakizue papelio asko eskatzen duen, ez? Eta ezin genuen hori guk aste batean erosi hori dena, ezinezkoa, baina enpresak dagoan, enpresa zegoen adi, eta momentu horretan favore egin zigun. Tresna lurreratu zen eta gelditu da. Gaur egun, baditugu batazbesteko egunean, egunero baditugu 80 egun bilera. Gauza ezinezkoa zen aurre ikusteko, orain dela 3 ikasturte, ez? Hori ona da, txarra, ulertu dezakegu tresna erabiltzen jakitea ona dela, ez? Beti ere, ezagutza ona da, eta orain irakasle guztiek badakite erabiltzen. Eta gainera, ematen du ari direla gauza onak ateratzen.
Ez bakarrik irakaskuntza prozesuan, baizik eta ikertzeko prozesuetan eta langileen arteko prozesuetan ere olako tresnak erabiltzen dira lehen baino askoz gehiago gaur egun. Guk itxialdia bukatu ondoren da hurrengo ikasturtean unibertsitatean ezarri ziren ikasgela hibridoak. Ez eredu hibridoak, baizik eta ikasgela hibridoak, horrela izendatu zituzten. Eta zen ikasgelak arruntak, arbela, erekin, aulkiak, maila, eta bar, eta gehitu zituzten aparatuak. Webkamak zintzilik, zabaitik, hartzeko arbela era panoramikoan, eta mikrofono inalambriko batzuk, eta bar, orduan. Ekipazio horrekin lortu zuten, etxean zegoenari aukera ematea jarraitzeko gelan. Uste dute ezagutuko duzue, egin da asko, ez? Claro, emaitza zer da oso txarra? Emaitza da, inpernu bat. Ikasle bat dagoan ez du entzuten du interferentziakin, nahi du galdetu, bidaltzen du txat bat, baina irakasleak ez du momentu horretan ikusten txata, baina, karo, gauza zen, hori orain ikusita, esaten dugu, hau betu daiteke, noski, betu daiteke, eta igual, ez dakit, baina momentu horretan zen hori edo ez errez, orduan, gauza hauek gelditu dira ere beste modu batean gure unibertsitatean presentziala dela, eta teknologia erabiltzen dugu, laguntzeko presentzialitasun hori, hori dena hobetu da, arlo denetan, bai. Eta aipatzeko xetasun pixka gehiago, adibidez prestakuntza plana bat ere indartuta atera da handik, irakaslea kontzienteagoa da behar duela prestakuntza. Eta arrakastatsuak izaten dira saioak beti. Eta, sartu genituen ere, hainbat gai, adibidez, arbela virtuala erabiltzearena, hainbat dispositibo, ugipen monitoreak, pentabletak eta gauza hauek. Nik lau ideia luzatuko nituzke. Ondorio bezala. Pandemiaren ostean, nolabait nik uste dut konturatu garela, uste baino gutxiago menperatzen ditugula teknologia, bai ikasleak, bai ikasleok, bai irakasleok, batez ere irakaste prozesuan aplikatzen direnean. Teknologia zinguratuta gaude, hainbat aplikazio, hainbat dispositibo daukagu egunero gure inguruan, horrek ez du esan nahi teknologia menperatzen dugula. Batzutan teknologiak menperatzen gaitu. Eta hain zuzen ere, irakaste prozesuan teknologia modu konkretu baten erabili behar dira. Uste dut, hau da, hemen egiten ari garen helburu bat, hau da, pedagogikoki aplikatu behar da teknologia eta ez edozein modutan. Beraz, hori izango litzateke lehenengo ondorio bat. Ez dakigu eta ikasleek ez dakite teknologiaz pentsatzen dugun horren beste ikasketa prozesuan. Bigarren ondorio bat izan daiteke, analisi bat egin ahal izan dugu benetako egoera zein den jakiteko. Egun batetik bestera ezinbestekoa zen teknologia erabiltzea eta klaseak online emotea, eta hori da la prueba del 9. Hor ikusten duzu benetan prestatuta gauzen ala ez, eta hor ikusten duzu baliabideak eta kompetentzia digitalak ditugun gauzak online egiteko, eta, proba horrek hainbat gauza erakutsi digu. Adibide gisa bakarrik epatuko dut, pizka bat gainetik, guk egin genuen gure ikerketa taldean analisi bat, galdetegi bat egin genuen, Euskal Herriko 4.500 irakasle erantzun zuten galdetegia, hezkuntza maila guztietakoak, eta gehien bat kompetentzia digitalak neurtu. Bakoitzak sentitzen zuen kompetentzia digitala, euren pertzepzioa neurtu genuen, hor zer ikusi genuen.
pandemia garaian, jendeak perzibitzen zuen kompetentzia digitala esan bajua zan edo ez nahikoa egoera horri aurre egiteko, arrakala digitala, adineko arrakala eta hezkuntza maila ezberdinen arteko arrakala agertzen zen ikerketa horretan, nolabait kompetentzia digitalak jendeak bazituela komunikazio tresnei buruz, hau da, euren arteko komunikazio digitala egiteko, baina ez horren beste ebaluaketa digitala egiteko, edo plataformaren erabilpenerako, edo eta online aktibitateak bilatu, editatu edo sortzeko. Berez, aktibitate digitalki egin behar diren edo egin daitezken aktibitateak irakaste prozesurako jendea ez dago edo ez zegoen pres. Bai, e-mail bat bidaltzeko edo WhatsApp bat bidaltzeko edo informazio interneten bidaltzeko, baina hainbat gauza ezberdin egin behar dira irakasle bezala eta ikasle bezala hori bakarrik ez direnak. Orduan, egindako ikasketa horren ondorioz guk gomendio batzuk botan genituen, idatzitako hainbat artikuluetan, eta horiek ziren, garatu irakasleen kompetentzia digitala, bereziki ebaluatzeko eta irakaskuntza online ingurunera egokitzeko. Onurak ikaslerian lankargan emozioetan, neurtu genuen jendearen lankarga, jendearen emozioa aurre egin behar izatekotan, eta onurak zegoen kompetentzia digitala egokia zenean irakaslerian, lankarga txikiagoa zen, emozio positiboagoak ziren. Beste gomendio bat, murriztu arrakala digitala, generoan, adinean, mailean, sozioekonomikoa eta konexioaren araberakoa. Beste gomendio bat, eskaini erreferentziak, eskaini ziurtasunak, plan digitala, bai zentruetan ere, erreferentziazko pertsona bat, plataforma bat, horrek sigurtasuna emoten dio ikasleari eta irakasleari, eta oso beharrezkotzat jo dute pandemia garaian. Eta azkenengo gomendio bezala irakasleak eta ikasleak erdigunean. Beraz, nire lehenengo ondorioa da, aukera izan dugu ikasketa benetan potente egiteko eta hortik ondorioak atera ditugu. Hirugarren ondorioa, praktika eta gauza batzuk etorri dira geratzeko eta jarraitzen ditugu horiek erabiltzen, lehen erabiltzen ez zirenak, edozein lan esparruan bezala, eta azkenengoa baloratu egin dugula aurrez aurreko irakaskuntzaren onurak. Batzutan, zerbait falta zaigunean, benetan konturatzen gara ze garrantzitsua diren. Beraz, online irakaskuntza etorri da geratzeko bere utxunea badauka eta irakaskuntza ez da bakarrik aurrez aurre eta metodo analogikoekin edo bakarrik online eta erremotoa, baina nolabait konturatu gara horren ondorioz ze onurak ekartzen digu aurrez aurre egoteko aukera. Oso, orduan labur bilduta, gehiago ikas genezaken arren zerbait ikasi dugu, bai? Gutxi gora bera. Bueno, bai? Nik igual, lehen zu komentu duzun zehozarrekin lotzen dut ikaskuntza hori, ez? Uste duzu izan zarela, igual Albert izen da, Osea, nolabait orain artean, unibertsitate presentziala, estrategia presentzialak, etorkizun presentziala, zan norma esango, eta onlinea zan hor, berak esan dagoa laseta, eskinan hauen zehozer, ez? Uste dut orain ez dala holan. Erakunde bezala, nik igual MU terminotan, eta bereziki UESI terminotan hitz egiten dut, nahiz eta beti egondan presente, lehentasun planoetan aldaketa bat gertatu da. Horrek ez dago esan gura estrategia guztiz aldatzen danik, baina bai, kontzientzia askotara etorri dela onlinearen ibilbide oparoa, baina zentzua daukan online eredu batena, ez? Guztot hor bai ikusi dugula eta aipatu di, ez da, enpresa handiek bai
bereziki etengabeko prestakuntzari begira eskaintzen dabizen ikastaro ereduak, hori alde batera itxita, unibertsitateak ze ardura daukaun eskaintzeko momentu honetan beste behar eta beste egoera batzuk medio, beste eredu baten ikasi eta prozesu horiek ezin dituzten pertsonei aukera emotea. Eta uste dut, horrelako igual kontzientzia, horrelako diskursoak lehen ez diela hain komunak. Orduan, nik esango neuke, erakunde bezala alde batetik, posizionamendu hori aldatu dala eta gure buruetan, gure markoetan, onlinea hor kokatu dala, hori alde batetik, eta gero erakunde bezala, uste dut, bai daukagula, bai ikasi dugula, arazo baten aurrean, erantzun amankomun bat emateko daukagun gaitasunaren inguruan eta hobetu beharrekoen inguruan, ez? Ze hor, adibidez, egun batetik bestera aldatzen da, komunikazio estiloa guztiz aldatzen da. Eta nola zaindu hori, nola zaindu personak, bebai beste egoera batzutan, hor bai egin ditugula hainbat aldaketa. Eta gero aipatu dien gauzak, ez? Baina erakunde bezala nik bi horreik, igual labur biltzeko aipatuko nituzke. Bueno, nik ere bi kontu aipatuko nuke erakunde bezala. Erakunde bezala nik uste dut erakundea konturatu da ze garrantzia duen formakuntza bere kideentzat. Formakuntza hori ez da bakarrik kriston plataforma bat ipintzea, baizik eta jendeak jakin behar du zelan erabili eta zertarako eta eredu pedagogiko baten barrun eta irakasgai konkretu baten barrun, zer lortu gura duen tresna horretatik eta zelan bideratu hori lortzeko. Horretako formakuntza behar da, zergatik da beharrezkoa formakuntza. Zeoin arte nik uste dut, hainbat gauza bezala teknologia saleak egon dira, bagara, egongo dira, eta agian gustatzen zaizkigu gauzak eitea teknologiaren bitartez ikasgeletan bai. Baina batean denok batera erabili behar izan dugu. Orduan, nahi eta nahi ez erabili behar izan duzu. Hortik, pertsona batzuk konturatu dira abantailak dauzela, teknologia euren klaseetan txartatuz, beste pertsona batzu behi agian ezaile gustatzen, baina inguruak eskatuko dio, eta eskatzen dio. Oda, ikasleek eskatzen dute. Ikasle batek gaur egun ez da oso ondo ulertzen inongo online plataforma ez erabiltzea edo edukiak ez eskegitzea, eskatzen du. Ez bakarrik instituzioak berak eskatzen du, eta ikasleriak berak eskatzen du. Hori aldatu egin da uste dut. Beraz, bakarrik teknologia saleek egindako gauzetatik pasatu gara, beste momentu batean non normala da txertatzea teknologia zure klaseetan, nahiz eta presentzialtasuna nagusia izan. Nik uste dut, txip aldaketa hori egon dela eta nik uste dut eta espero dut nire erakundeak horretaz jabetzea eta formakuntza indartzea, eta ikusten dut aurrera pausoak emoten ari dira gutxieneko kompetentzia digital bat eukiteko irakasleri eta ikasleri guztia. Bigarren ondorio bezala esango nuke lehen aipatu inda. Nola ez pandemia garaia izan da aukera bat enpresa handiek euren ateak zabaltzeko eta denok nolabait ohitutzeko euren tresnak erabiltzen, ezta? Eta hor oso garbi piztu eginda eztabaida bat nola ze tresnak erabili behar dira hezkuntzan. Non sortua, nork sortua, tresna hoien jabetza, tresna hoiek manejatzen dituzten datuen jabetza, nork eta zertarako. Nik esango nuke fase horretan gauzela, eztabaidatzen, diagnostikatzen, identifikatzen, arazoa ikusten, soluzioak ez ditut gertu ikusten. Denborak oso ezberdinak dira. Negozio denborak oso laburrak dira eta etekina azkar lortu behar da. Hezkuntza negozioa edo hezkuntza prozesua asko denbora luzeagoak ditu. Eta, ez dago soluzio bakarra egongo, hau da, igual pentsa dezaket onena izango litzateke software libreren bitartez tresna propioak egitea nire unibertsitateak. Igual pentsa dezaket niretzat hori izango litzateke onena, hori
berez 100% ez da gertatuko. Hau da, konbibitu egingo dira eta elkar bizitza bat egongo da kanpoko tresnen artean eta barruan egiten direnen artean. Barruan zerbait egiten dugunean, igual nahiko ondo funtzionatzen du, baina jakin behar dugu know-how hori edo hori zelan egiten dan barruan geratzen dela. Ez da bakarrik egiten dugun tresna kristona izatea eta Google baino hobea ez dugu egingo, baina hori egiterakoan beste gauza batzuk lantzen dira. Bueno, azken finean, denbora luzeko prozesu bat izango dela uste dut nik, baina behintzat eztabaida hori piztu egin da eta pilpilean dago, eta uste dut hori oso garrantzitsua dela. Bai. Ez da, nik esango nuke erakundeak, eta modu metaforikoan pertsona baldin bada, erakundeak, lehen, ez dakit, begi bazterretatik ikusten zituen tresnak eta online prozesuak eta bar. Geroago begi zabal-zabalik eta aurrez aurre begiratzen dio mundu honi, ez? Ari dira sartzen adibidez gure kasuan gaitasun digitalak graduetan. Ikasleei irakutsiko diete gaitasun digitalak ez dakit, badakate egia esategon ikasleek asko, ez? Baina agian oraindik ere arrakala pixka bat ere badago handik eta homogeneizatu nahi izango dute eta gauza bera irakasleekin prestakuntza plana bidez. Zerbait da, ez dakit. Bitaminatu ziren tresna guzti horiek jarraitzen dute, ez dakit, ez da atzera pausorik eman, jarraitzen dute, eta esango nuke pixka gehiago ere. Orduan, erakundeak, nik uste dut erakundeak uste du ez dela etorriko beste pandemiarik. Hori izango nuke, bai, dudari gabe, horako itxialdi bat eta horrela. Baina, beste eszenatokiak etorriko direla, badaude, ez dakit, zabaltzea eremu online eguneko egun, hainbat adarretan, ez dakit, ez? Eta, beste gauza bat ikusten dudana da, erakundeak ikusi du taldeka, aipatu duzuen bezala, zu lehenengo hitzaldian, komunitateak garrantzia handia izan duela, foro handiak sortzeak, gure kasuan LMS-ean gune bat sortzea, zuen kasuan 10.000 irakasle zirela, 4.000, esan duzu, foro batean, gure kasuan 400 irakasle bildu genituen, eta denen artean sinergiak sortu ziren, denen artean aurrera eramateko gogoa zegoela, eta nik uste dut esentzia hori ere gelditu dela. Eta erakundeak nik uste dut, bultzatuko duela, holako eszenatoki antzeko batean ere, talde lana, komunitatea eta denon arteko parte hartze hori. Ederki. Nik galdera gehiago dauzkat, baina aprobetxatuta Abelek moztu gaituela simpatia handiz, igual publikoak galderak egin nahi ditu, eta horrela ja kolokioari hasiera ematen dugu. Bestela jarraituko galdetzen, bai. Argi ondiok ez. Nik ustot gauzela momentu baten, zeinetan hausnarketa hori eta ustot, zukarko duzula Javi, irekidan, eta ez da gutxi ez, basatorren erakunde eta eragile ezberdinetatik eskaera hori, inkluso barruan ez, dauzkagune lankide, hainbat lankide eta ikasleetatik eskaera hori, apur bat buru jabetza horren ez, bila eta baina ez zauen zabalik, ez? Egia da, komunidadaren parte ziren persona batzuk oso argi aukiela hainbat gauza,
Gure kasuan adibidez eskaera esplizitua egon da gai horren inguruan eztabaidatzekoa, eta uste dute hezkuntza erakunde bezala badaukagula zer eztabaidatua, zer hausnartua, zer pentsatua, bereziki hezkuntza erakunde bat garelako, eta ondoren gure ikasle dien horreik eskoletara joango dielako, eta hor importantia da, eurak begirada horren eta teknologiaren begirada kritikoa lantzea, eta hori importantea da, baina bai erakunde bezala egin ditugu hainbat autu, erosten dugunean gaiuren bat, adibidez kolaborategiaren kasuan, beti begiratzen da, ea aukera dauen, software askeko zerbait izatearena, aukera baldin badau hori erosten da, baina horrek ez daukentzen gero beste konpainia bateko zerbait ere erosiko dugunik. Hori ere horrela da, askotan erosi ditugu eredu ezberdinak, baina oraindik ez gauz, eztabaida horren azkenengo puntu horietan, baina eztabaida ireki da, eta eztabaida hori gure komunidadean horren inguruan hitz egiten hastea, bada pausu bat, ez nahi beste, hori ere egia da, gero ja iritzi personalak egon aldi edo, baina bada zerbait, ez nahiko, baina bada zerbait. Agian galdera osatzeko, ze irizpideren arabera aukeratzen dituzue tresna teknologikoak eta zein da aukera orain momentuan egiten duzuena? Software libre bat? Bai, Juanen galderaren harira, erakunde batean, esango nuke bereziki erakunde oso handi batean, mota guztitako arazoak soluzionatu behar dituzu. Epe motzeko arazoak soluzionatzeko gaur egun behintzat ezinezkoa da software irekiarekin edo guk geuk garatutako softwareekin soluzionatzea. Gaur egun dagoen egoera, nahi eta nahi ez, kanpora jo behar dozu horren bila. Oinarrizko tresna bezala Moodle erabiltzen dugu. Software irekia da eta badaude teknikariak hori konfiguratu egiten dutela eta nolabait prestatu egiten dute software libre hori gure erakunderako. Hori bada zerbait eta garrantzitsua da, ze da oinarrizko tresna oinarrizkoena eta denok erabiltzen dugun tresna bat. Software libre ez diren edo software irekia ez diren gainerako tresnak gero eta gehiago propioak izateko oso denbora luzeko prozesu bat da. Emon behar diren aurrera pausoak hori lortzeko, gero eta profesional gehiago egotea, programatzeko kompetentziarekin, gaitasunarekin, eta ez bakarrik informatikariak. Horretan lan egiten ari da, Steam, Maker, FabLab eta olako proiektuetan hori da bilatzen den gauza bat, hau da, jendea, algoritmo bat zer den, jendea ez, umeek, algoritmo bat zer den jakin eta jakitea zelan soluzionatu problemak algoritmikoki gero soluzioa egunen baten programatu alizateko, esaten ari nazena hori oso luzerako da noski, baina eske beharrezkoa da, ez dago horren beste jendea programatzeko kapasa dena, batzu badauz, baina askoz gehiago beharko da, ez bakarri gure Euskal Herrian, baizik eta mundu osoan zehar. Motivazioa, jendeak jakin behar du zeintzu diren onurak, eta jendeak dinot guztiok, bai unibertsitateak gaur egun gidatzen duen pertsonak, bai komunitate osoak, nolabait konturatu behar da ze onura duen, igual konturatzen ari gara ze onura dakarren elikaduraren mailan kilometro zeroko produktuak kontsumitzea, eta orain gaur egun denok zehozer esan aldugu horri buruz. Duela 20 urte ez horren beste. Hor prozesu bat egon da. Orain badakigu onura asko daukala alboko baserriko janariak hartzea. Gaur egun oraindik ez daukagu barneratuta ze abantaila daukak hemen sortutako software bat erabiltzea eta ez Google Maps eta bar. Hori prozesu uste dut luzea dela, hainbat adar daukana. Eta
Eta ez dakit, olako prozesuak arintzeko modu bat dira legeak. Legez software ireki erabili behar baldin bada, edo portzentai bat erabili behar baldin bada, horrek arindu egiten ditu gauzak. Egun batetik bestera nik gogoratzen dut, nire irakasleek, ikaslean nintzela, erretzen zutela klasean, ni trenez joaten nintzen klasera eta trenean erre egiten zan, bai autobusetan, baita sendagile itxaroteko gelan, leku guztietan. Egun batetik bestera lege aldatu zan eta akabo. Jendeak pentsatzen zuen ezinezkoa zala. Posiblea da. Software irekia eta software librearekin ere, nik uste dut, posiblea da. Agintari, politikari ausartak behar dira, edo agian hiritar ausartak, ze hiritarrek ipintzen ditugu agintariak. Beraz, erantzuna ez da erraza. Bai aipatuko nuke, oso garrantzitsutzat jotzen dualako, ez da bakarrik software bat edo bestea erabiltzea, baizik eta software horrek manejatzen duen datu kopurua izugarria da. Hori da big data, hori da adimen artifizialeko elikagaia, datu hoien bidez, hoiek barik ezin dute egiten dutena egin, eta datu horiek gure onerako erabili beharko genduke. Ikasle bakoitzarako, irakasle bakoitzako, erakunde bakoitzako, eta ez kriston enpresa batek dirua egiteko. Nik behintzat oso lotua ikusten dut software irekia, software horrek manejatuko duen datu kopuruekin eta zer egingo da horrekin. Eta horretaz oso bide luzea. Ze datuak beharko genduke nola erabili gure ikasketa, gure irakaste prozesua hobetzeko. Nik ez dakit unibertsitate mailan ze eztabaida dagoen honi buruz, gu nolabait adartxo batean gaude, ez? Gure hezkuntza berrikuntzarako zentro horretan, bicerrektorego eta maila horietan, nik uste dut eztabaida zarra dela, ez? Betidanik egun da, holako eztabaida bat. Gaur egun dagoen edo ez dakit, baina realitateak esaten digu software libre eta pribatua ezartzen da, zabaltzen dela. Hortik, pentsatu dezakegu ez dagoela irizpide fijorik, noski. Bai ikusten dut nahia dagoela, nahia bai badago, baina apostu serio bat, agian ez, komplikatua da. Gu erabiltzen dugu software libreko LMS bat, Sakai izenekoa. Aukeratzeko orduan, orain dela urteak, hori mahai gainean zegoen ere, hori zen irizpide bat, ez? Ez zen marragorri bat, baina bazen irizpide bat. Software librekoa izatea bazen plus bat. Datoak gurekin gelditzen direlako. Datoak esan nahi dut edukiak, baina baita datoak. Esaten dituzun, datu extraitu ditzazkegun datu guzti horiek ze erabilera dagoen eta bar. Hori izan zen irizpide bat. Hori mantentzen da eta horrek ematen digu lan handia. Gago informatikari bat taldean eta beti gaudean software garatzeko prozesuan bertan, barruan, ez zurrunbilo horretan. Orduan, edozein konponbide ez da, software librea, zoritxarrez, momentuz. Zoom, erabiltzen ari garen bideokonferentzia tresna, garai batean erabiltzen genuen Biglu baton. Zergatik, irizpide bezala zegoen, software librea da, erabili dezagun. Gainera, euskaraz genuen bertsioa, guretzat interesgarria ere. Zer gertatu zen? Ez ziren baliabide humanoak. Egiten duzu hosting bat, orduan bada baliabide ekonomiko bat, importantia, edo egiten baduzu software hori zurea egin eta zu kudeatu, doainik ez da, behar da pertsonak behar dira baliabide humanoak, ez?
Orduan, garai horretan, egon dela urte batzuk, momentu batean ez zegoen, besterik gabe, ez zegoen pertsonarik, langilerik. Eta prebisioa ere ez zegoen. Orduan, zer egin zuten erabaki zuten, guazen beste gauza kalitatekoa, irizpide bat ere bada kalitatea, kalitatezko gauza batera goazen eta merkea dena. Eta joan ginen, zumera. Garai horietan, lehen aipatu duan bezala, 20 lizentzia, beste munduko gauza. Gaur egun, igual, eztabaida berriro jartzeko modukoa izango zen. Ze irizpide gehiago ditugu, nik uste dut autonomiarena. Guk egia esateko dena saiatzen ari gara LMS-arekin zuek bezale, LMS-arekin eta LMS barruan txertatu daitezken tresnekin funtzionatu. Hori saiatzen ari gara. Eta horrek katalogo oso handia dakago. Hortaz aparte, softwareren bat, tresnaren bat manejatzen dugu eta erakusten diegu irakaslei, baina ez gehiegi. Eta gutxi horietan, irizpide bat da izatea lortzea erabiltzaile autonomo bat. Ez du izan behar gure dependentzia. Irakasleak ezin du egonan gure zain. Horretarako tresna ikasteko kurba ez da handia izan behar. Eta, eragina, inpaktua ere, ditzen zaigu importantea tresna bat aukeratzekoan. Izan behar da baliagarria gehiengoarentzat, ez lau irakasleentzat. Ahalegindu behar gara, formazioa edo edosi edo dena delakoa, horrek izan behar du inpaktu bat. Eta datuena ere beste gauza bat da. Hori LMS-arekin batera, bezala, beste software bat erabiltzeko datua gelditzen badira ez daki non, hori da errestatzeko puntu bat. Guk igual irizpideekin bukatzeko, guk lehenengo zein den helburua, zertarako nahi dugun tresna hori, zeinek erabiliko dauen, ikasleentzako dan, irakasleentzako dan, zerbitzuetarako dan, denentzako dan, ze horre egonaldia desberdintasunak, euskeraz dauen, hori izaten da normalean urrengo galdera, gaiu desberdinetan erabiltzeko zerbait dan, Moodleekin kompatiblea dan, eta gero software askea dan edo ez, ordan apur bat hoien araberako irizpideak markatzen ditugu. Galdera gehiago? Bai. Nik esango nuke arrisku hori dagoela, jendeak pentsatzea pandemian egindana dala online hezkuntza eta ez da, hori da burrukatu behar dugun arrisku bat. Albertek esan duen bezala, online hezkuntza planifikatua izan behar da, baliabideekin, pentsatuta, egokituta, pertsonalizatuta, eta pandemian urgentziazko hezkuntza bideratu dugu. Azpimarratzea hori, behin ta berriro oso garrantzitsua da. Ze bestela, jendeak pentsatuko du online hezkuntza bakarrik dela bideokonferentzia erabiltzea. Eta ez da. Hori tamalgara esango litzateke, ze online baliabidekin eta online hezkuntzekin indartu eta aberaztu alda dozentzia presentziala, beste gauza batzuk bakarrik online egin daitezke, eta ideia hori jendeari burutik kentzea nik uste dute gure helburu izan beharko litzatekeela. Nik uste dut, bai dagokigula testuinguru ezberdinetan pentsatzen hastea.
apur bat persona bakoitzak behar dauen horren araberako eskaintzak emotea, ze badauzkaguk katalogoak, eta katalogo horien barruan norberari, personalizazioa esaten dugu onlinean, baina personalizazioa ere autuetan, guri orduan online eredu, kalitatezko online eredu bat indartzea uste dut badagokigula, eta gehiago Euskal Herrian, euskeraz eta euskeratik eta hemendik eraikitako eredu bat. Ze testuinguruan kokatzeak ere hori esan nahi dau, Orduan, hortik bai, ados nau formazioan jarraitu beharko dugula, formazioa lehen aipatu da, importantia da, baina praktika ere eta horretatik hausnarketa egitea importantea iruditzen jat, lehen beha aipatu dut ikerketaren gaia, uste dut honek danok daukan eragina ikertu behar dugula, osea, pantaiak, osea, nola pentsatzen dugun digitalean eta nola pentsatzen dugun aurrez aurre, zergatik momentu batzutan bat, zergatik momentu batzutan beste bat, edo biak aldi berean, apur bat, eta gero etengabeko, lifelong learning horretan, guztu bat, no solo largo, sino ancho tamen, de la vida horretan, horrek lasaitasuna moten dau beti, horretan, ze eskaini gehiken prozesu online begirada horretatik eta zergaitik eskaini gehiken testuinguru horretarako eskaintza bat, ez geratu bakarrik eta uste lan handia egiten dela, etengabeko eta profesionalen prestakuntza horretan ere eredu propioak beharko ditugu. Seguramente gradu baterako eredu bat, master baterako eredu bat eta etengabeko prestakuntzako ikastaro motz baten eredua ez daukazagatik berdina izan. Eta orduan, bakoitzak bere ezaugarri propioak beharko ditu pedagogikoki eta teknologikoki. Eta apurat egokitzapen horietan lan egin eta gero irekita egon. Uste dut, irekita egon behar garela aukeretara, batzutan gu geu, igual unibertsitate bezala itxi egiten garela eta zabaldu behar garela gehiago apurate komunidadera, software desberdina probatzera eta aukera ausartagoak izan zentzu horretan. Ba, ez dakit, ez ditute horrela irudikatzen, horrela hitz potoloak etorkizunerako. Ez dakit, nire perspektiba ere nik uste dut mugatuta dagoela instrumentalizazio jotzera, horretara, ez dute burmuin pedagogiko gehiegi, eta esango nuke hortik joango dela, orain arte zabaldu dena, are eta gehiago zabalduago geldituko dela, indartu da nolabait hanka online sostengatzeko irakaskuntza presentziala gure kasuan, hanka online sendoagoa da, eta pentsatzen dut sendoagoa oraindik ere izango dela etorkizunean. Baina irautza gehiagorik esango nuke ez datorrena epe motzean. Urrengo pandemia ez bada. Bai, a ber. Nik ez da, duditzen zait, por ejemplo, unibertsiadean, unibertsiadean arteko elkarlanaren beharra funtsezkoa ditzen. Euskal Herriko unibertsiadeetan ze esperientziek dauzkatzen diren, ze resultuzkotatik abiatuta, ze erantzun teknologikotarako, ze estrukturutan, horren ezagutza, izolatuta da. Azurik honenean, agutaren geratzen da. Gutxitan
baina egia da norbereko testu ingurura, ez da, egokitzen dauela ikasitako hori, baina zure aurkezpena ikusi dutenean, ez? Asko resonatze hostan, ze guk prozesu antzerako xamarrak egin ditugu, inkluso ez termino batzuk ikusi dituzue, berdinak erabiltzen ditugula, ez? Orduan, nolabait, bueno, ez dakizen bat buruk elkarrekin, ez? Seguramente hori horretarako pausu bat gehiago, ero hor pausu bat gehiago emungo hauien, ez? Ero emungo ginuan. Orduan, zentzu horretan nik uste gaur moduko jardunaldiek, ez? Aukera moten dabiela bebai, galdera horiek mai gainean jartzeko, eta oine bazkaitzan ez da, hemendik aurrerako pausuak zeintzuk izan aldien definitzeko, ze hemen egia da badauzea harreman personalak, eta harreman personalen bidez, ez? Igual ezautzen garela, dogula, zer egiten dagoen batek, besteak, ez Majararen kontua, ero Luisek nola hartu, ze hauen, MV berriz hartuko daue, aber ze urtetun dan. Ordan ez, hori izen alda beste zerbait, ez? Eraiki aldana eta noski EHU, UMNA eta beste unibertsitateekin, ez? Zotoine badagokigula ere espazio berriak irekitzea, ez? Bai, madoz. Hortara etorre gaurru be bai, Argi dago komuniko gauza asko daukagula, hizkuntza eta, bueno, leku berean gauzela, eta hori baina askotan gauzak egiten dira beharrak jota. Pandemian hainbat gauza egin dira, ez egolako beste biderik. Horren beste gauza ez dira egiten pandemiarik ez baldin bago. Horrekin ez dut esan nahi pandemia berezi bat dugula Euskal Herriko unibertsitate guztien sistema informatikoak edo gauzak partekatzeko, ez dut hori esan nahi, baina bakoitza badago bere eguneko gauzetan, eta hori lehentasuna ez bada, pues ez da egiten, beste lehentasun batzuk badaude. Ni ziur nago oso lanpetuta gauzela guztiok, ez da hori, ez dakigulako zer egin. Argi dago positiboa izango litzateke gure gizarterako, baina nolabait hori behartuta ez baldin bada, lehentasuna ez baldin bada, hor pertsonak pertsona, organikoki hori ez da gauzatzen. Organikoki hori gauzatzeko, ez dakit, lege batek esan beharko du, edo Eusko Jaurlaritzak esan behar du, diru publikoa ipintzen danean, zen erabili behar dan, edo norbaitek Eusko Jaurlaritzak igual esan behar du. Igual, baliabide publiko asko gastatzen ari dira hainbat leku ezberdinetan eta hori ez da bideragarria. Baina zaila ikusten dut horrela ez baldin bada benetan hori bultzatzea. Nik igual norberaren konpromisotik uste dut ere eraiki aldala, ados nau beti baldintzak eta markoak ipitzen bautzu erresagoa dela, baina bai erakunde bakoitzak, pertsona talde bakoitzak bai prest nau partekatzeko, egiteko eta ikasteko eta eraikitzeko, ez? Egia da hori, marko baten barruan beti berresagoa dela, baina bai uste dut bai erakundeen konpromisoa ere badala, ez gauela itxon bihar bakarrek norbaiteke, zerbait esate dozkun, baizik eta guk be esan geikela, ero egin geikela, ez? Manabil molestatzen ez da, Juan, hortu. Ados nago eta pentsatzen dute behar amankomun bat bilatu beharko genukela eta hortik tiratu sortzeko talde o elkarlan nola esaten da informal bat printzipioz, igual errazago, ez? Ni bururatzen zait gu daukagun harreman bat Sakai erabiltzen duten beste unibertsitateken zentro edo pertsonal informatikoekin gehiago, bai?
Bai. Bai. Ni uste dut ongi, gauza da, nola, ni uste dut, markoa osatzeko orduan, behar dira erabaki pisua dutenen, pertsonen erabakiak, ez? Hoiek, konbentzitzeko behar da praktikotasun bat, uste dut, bai? Horregatik esaten dut, amankomuna den zerbait eta behar hori ikusten badute, marko hori sortu daiteke errazago. Eta ez badago, era informalean, guk hauekin egiten duguna egin daiteke, errepikatu daiteke. Astero bideokonferentzia bat, bilera bat, oso laneko gauza bat, oso praktikoa. Olako zeo zer, ere beti ere aukera dago, ez dugu inoren baimenak behar. Ni berak pertsonalki, gai baten inguruan hori beti ere, ez? Bueno, erloju aurrera dijoa eta bukatu beharrean gaude. Nik esango izen ni bigarren hezkuntzako mundutik nator, eta hemen publikoaren artean, ere badago jendea lanbide heziketatik, etorri dena, lehen hezkuntza, euskaltegietako irakasleak, eta guztio gaudela ere unibertsitatei begira, eta zuen ikerketak, eta zuek aurkitzen dituzuenak jaso nahi genituzkela, maizago albalitz, eta guztion probetxurako izango dela zuen arteko koordinazioa, baita beste hezkuntza munduan gauden beste guztiokin koordinatzeare. Eskerrik asko eta bazkaltzera.